Julian Retegi, Patxi Eugi, Ladis Galartza, Iñaki Gorostiza, Luciano Juaristia, Tano Amargarrena, Jose Maria Palacios, Ogeta, García Riñolena, Azkarate, Arriaran, Soroa, hoiek denak kantxan dira une honetan, bakarren bat falta da, Lajos esate baterako ez dugu hemen ikusi, Juan Ignacio Retegi, Retegi lehena ere ez dugu hemen ikusi, baina txapeldun asko azte, txapeldun pila dagoen une honetan, Atano hirugarrena izeneko kantxa honetan, eta noski falta zaigun izen handia, nola utzia ipatu gabe, pelotaleku honi izena ematen diona, Atano hirugarrena, Mariano Juaristi, 22 urtez txapeldun izan zena, berari ere, une honetan begira egongo da, eta goraintziak eta besarka da handi bat, bidali nahi diogu, Azkoitira. Eta galderatxo bat, Xavier, Iñaki Gorostiza dugu gurekin, Iñaki, bueno, finala handi gehienetan bezala, giroa behintzat izugarria. Bai, hau da, peloti edukenik jairik eundina. Da, pentsonik, bueno, urtero gero eta gora duela zeleike. Favoritori baldaukazu? Bueno, ikusiko du sobre la marcha, baina nik oin momentos normal jogatzen bada bizek, elkoro da favoritu oin. Finaleko presiño ikusiko du esela naguntetan dauen. Oroitzapen handiak izango dituzu gaurko egunarekin, ez da? Bai, habe unik eundina da pelota bat. Ergazko Iñaki eta gozatu. Vale. Txapa gora bota du Fermin Ibarguren epaile nagusiak, eta Fernando Arretxek aterako du partiduari hasiera emango dion sakea, estraineko sakea, eta ez du denbora askorik behar izan gainera. Lau pelota hoietatik, bere biak eta Aitorren biak ere hortxe bai dauzka aukeran, lau pelota hoietatik bat hautatzeko oso denbora gutxi behar izan du, eta bere alaxe Aitor Elkor hori eman dio, honek pelota hori nolakoa den ikustezan, eta bilkorra Seboa kendi ezaion. Seboa kendu dio, eta une honetan kantxan dugun pelota bakarra, lehen tantu horretarako erabiliko duten horixe da. Aurten jokatu diren partiduak edo bi finalistek jokatu dituztenak dituzu irudietan, 8 utzi zuen Elkorok Eugi, eta gero Errandonea 14an, aurretik beste bi partidu ere jokatu zituen, eta Arretxek berriz Ariz Navarreta 8 utzi zuen, 8 utzi zuen Xanti ere, eta gaur ikusi egin behar une honetan 12etarako 12 minutu falta direlarik, Fernando Arretxe estraineko sakea ateratzera doa. Hasi da partidua, Jaun Andreok. Ez da oso luzea izan sake hau, baina erantzun ahulxamarra eman dio Elkorok, azera Arretxek, goleaz Elkoro. Azera berriz ere Luzaidarrak, ezker sotamanoan oso indartsu Elkoro. Ongi Arretxe. Ea zer egiten duen orain Luzaidarrak. Dejada, harrapatu egin du Elkorok, eta kanpora Arretxeri. Arretxek txokoan egin duen dejada horretara heldu egin da Aitor Elkoro, eta oso erraz heldu da gainera. Oso erraz. Ez da laurra juten, baina punta, Da gaina ondo kendu jo, da bestie guli gaute punta geho ja. Azkenengo sotaman horretara, eskuin sotaman horretara, deixente behartuta sartu da Arretxe. Elkorok dejada harrapatzeaz gain pelota biurri xamarra utzi diolako, oraintxe ikusiko dugu, eta etzen gaizki egindako dejada, ez horixe. Eta Aitor ongi heldu da, eta gero hiruan eskuin sotamanaz sartu behar izan du Arretxek. Sotamanoan dagoen espezialistarik handienetako bat bera da, baina indarka sartu da, buruz gain pasana izan du, eta arrastoz kanpo joan zaio pelota Fernando Arretxeri. Lehen tantoa Aitor Elkorok egin du beraz. Luciano, Gipuzkoar batek eta Nafar batek jokatu dituzten final guztietan lehen da biziko tanto egin duenak egin ditu 22. Gaur ikusiko dugu zer gertatzen den. Bai.
Hori gustago lehio elkoroi. Sake luzeago atera du Elkorok, ederki jaso du Arretxek, oso ongi. Atera Elkorok. Eraman Arretxek. Ikusten da honek pisu gehiago duela, pelota honek. Bai, muitzen gehiago kostuko da. Gora joan zaio Elkorok. Gora hotzago. Elkorok ezkerrez. Asko atzeratu nahi izan du pelota. Ez da harritzeko Elkorori noiz behinka gora joatea goiko losaren bila ibiltzen delako. Beste zenbait pelotarik ez dute hain goian ibiltzen. Aitor Elkorori berriz goiko losa horietan ibiltzea gustatzen zaio eta ez da harritzekoa noiz behinka pelotak gora alde egitea. Fernando Arretxe haserre xamartzen ostegunean, Fernando Tapiak aukeran emandako pelota hoien artean bere gustokorik, bereri komeni zaionik ez zegoelako, hala esan zuen behintzat. Eta, bueno, norberak epaitu dezala, zer iruditzen zaion Fernando Arretxek atera duen lehendabiziko pelota hau. Berriz ere, berearekin ari baita noski. Oraingoan dejada laugarren pixukoa, oso txarra, eta defentsa lanetan orain Luzaidarra. Atzera Elkorok. Bolea hori, kanpora. 2-1 berriz ere Elkoro aurretik, eta orain arte egin dituen bi dejadak harrapatu egin ditu Aitor Elkorok. Lehendabizikoa ez da gaizki egindakoa izan, bigarren hau berriz oso dejada txarra, Luciano. Batetik, ustekabean ere ez du harrapatu, eta bestetik, ustekabean harrapatu izan balu ere, edo atzerak azikoala harrapatu izan badu ere, errex harrapatzeko moduko baten. Txarrena ikustetena Arretxena, ekarri deuen mentalizote be burua, dejara gamar ditula. Da hori da txarra. Hori da, beha pentsatzeula, be joku egin de besti iztizolo iraziko. Rekurtzo hori eta berditu baina pelotan gehiago egin behar. Da ikustea, askartirtzeula. Da hori izta hona. Peloteoan irabazterik ez ote daukan. Da hori da, be buruak, pentsatzen malgen hau. Ez da ugele iraztei, bere joku egin da, ja, obligautego joko bat eiken egin. Da, obligautego joku askotan geizki ertetzeu. Da, hori indun dejara berriz Elkorok oso eharra. Oso eharra dejara. Sake luzea eta eramateko gaiztoa gainera, eta gero begira zeinen dejada polita egin duen Aitor Elkorok. Oso eharra. Arretxek bi dejada egin ditu, biak harrapatu egin ditu Elkorok, eta Elgetarrak berriz, dejada bakarra egin eta harrapatu ezinezkoa izan da gainera. Sake aldrebe xamarra, arroa, botea ez di ondo egin nonbait pelotak. Baina tantoa menpean hartzeko moduan da berriz. Elgetarra. Azte eskuinkada izan den ondorengo hau. Sakea ez da oso ona izan, baina urrengo pelotaka da ikaragarria. 6. kuadroan ezker orman jarri du. Sake ona etzan, geizki boti indizota, baina alare, zazpiondu boti indu, zazpiondu boti indu danak nahi txar badi gain. Koxaltolosak esaten duena, bederatzitik jo ezkero, ondo jota ere nahiko lan izaten dela. Ez dola nire goroitik handi ondo jota ere. Eta lehen ari zineten materialari buruz, eta, bueno, Fernando Tapia hementxe daukat, eta iritzia galdetu behar, egun lehen da bizi. Egun Iritzia galdetu behar, bueno, dagoeneko bi pilota ikusi ditugu, eta haue behintzat, itxura honeko. Bai, onak, minarte pelota oso onak, eta ni uste mine, olako pelotak gehiago mezula, jeni uzetena hemen gehiago ez da bakatzi, Aitorrek hodun pelota zuen labatzi zegoen nahi hori ez zuen errebote izan zen. Da, hortik, zagi ikute ez da mitetin errebotea, ni uste gaur pelota hori nabiltzen pelotak, oso pelota zaitzen. Onak, Eskerrik asko, Fernando. Lehendabiziko botean harrapatu duela iruditu zaio epaileari. Elkorok pelota hori, Arretxek zer egiten duen, atzera, ederki gozatuta gainera, oso ongi Elkoro eskuin bolea. Hori txarra zuen, hori zeharo txarra zuen. Lau terdian sartu behar izan du Sotamano eta pelota erabat baztertu zaio. 2-4. Eta errepikatuta ikusteko aukerarik izan ezkero, argigarria gertaliteke Elkoro garrapatu duen pelota ura lehendabiziko botean izan den ala ez erabakitzeko. Izan ere, Martin Alustiza, geure ondo-ondoan dauka Martin Alustizak ere aulkitxoa, eta bere alaxe altxada aulkitik, bigarren botean eraman ote duen iruditu zaiolako.
Eta hortxe dugu errepikapena, bigarrenean da, ez? Bigarren botean dela ematen du. Hala emateu. Bigarren botean eraman duela iruditu zaigu errepikapena ikusita. Baina ikusi dana, bigo tantontan, Arretxe, behaure dominaute egote digen, bi hiru pelotazo eman ditu dominaute, da dominaute egote digen, beak tanto iteko moru ipini du pelota. Da, hori iteuna, beti peligrosu da. Besti kostaute tanto iten da, dominaute dola beharek itxego moru dauken horregin, horretik izan deulen, Arretxe, beste askon aldi peligrosu da. Eta adierazgarria, Fernando Arretxek orain egin duena, berak lehendabizi atera duen pelota horrekin bitantu besterik ez dira jokatu, eta berria atera du orain. Lehendabiziko gura zer iruditu zaizu? Nahikue pelota ibiztezat, zeatik beti izen naizelago, pelota askon kontra ju izen naizelago. Da ni pitzatzet, asko juteia, eharki juteia pelotak, da nahikue, oinarte ikusi dugu nahikua dira. Fernando Arretxe 2-4 galtzen ari da, baina duen guztia emateko prest da Luzaidarra. Sake labur xamarra atera du hau, erantzun bikaina eman dio Elkorok. Atzera Arretxek, ederki gozatuta. Indartsu atzera Arretxek. Eraman Elkorok, Arretxe ea zer egiten duen, atzerak. Sotamanoz ongi Elkoro, atzera berriz ere Arretxe. Ozta eraman du Elkorok, deja da Arretxek, harrapatu Elkorok, azte pelota harrapatu duen. Eta orain berak izan dezake tantoa menpean hartzeko aukera. Ongi Arretxe. Atzera Elkorok. Defentsan Arretxe. Atzera berriz ere Elgetarrak. Orain Luzaidarraren eskuinka da indartsua eta tanto. Eta pasara handia hartu dute tantu honetan bi pelotariek. Orain arteko tanturik gogorrena izan da zalantzari gabe, oso tantu gogorra. Eta neri harrigarrien iruditu zaidana, Luciano, nola heldu den orain ere dejala hartara Aitor Elkoro. Daukan gorputza izan da, daukan pisua izan da. Baina, Javier, zer da maldei? Aldidek pelotak lehen esan deuna, ni beti izen hau pelota askon kontra jua. Asko baldima pelotan ez talago ikusten. Hauek ustea dila pelotan jokatzeko gogo pelota. Orduen, pelota jokatzeko gogu edanien, nola besteko pelota bizioze, barro terdi, gehiago juteien, orduen, dejara, harrapatzen oso zaile. Kampionatu honetan iguzitxeu, dejarain iruko adroa, harrapau izin da. Pelota ja, oin berriz, dejara hobiein, da nola atzeago bildur gutxixo dauen, dejara harrapau. Ni pentsatzeat, oingo mogo tanto hau edila ikustego tanto erra. Batek mende hau, besti mende hau ligen bitartien. Biek izan dute bai tantoa menpean hartzeko aukera. Eta azkenean, Arretxerentzat izan da. 3-4. Partituko bigarren berdinketaren bila Luzaidarra. Erdi-erdira atera du orain sakea. Eta bigarren berdinketa bai. Aitor Elkorok. Besoa luzatzeko tokia izan du, baina doi-doi. Eta sake errestoa gora joan zaio. Launa. Banakoa izan da. Lehen berdinketa, launako hau bigarrena. Arretxe. Hau sake luzea pasa. Orain arte Fernando Arretxek atera dituen sakeetan labur xamarrak ere izan dira, kontutan hartuz pelotaleku honetan beti pasako arrastoaren bila ibiltzen direla. Azkenengoa luzegia izan da. Oraingoak 6 pasatxoan botea eta tanto. 5-4 lehendabiziko aldiz Arretxe aurretik.
Oraingoa laburragoa izan da, eta ezker horma eta Aitor Elkoro guzti baino gutxixiago atera zaio. Heldu egin dio pelotak ezker hormari. Eudi, beste pelota bezala asko jutestana. Orduen, nindu gutxixo erten, behare geizki kalkulo du. Erten norman nindu peloti baina. Ez da ondo jarri Aitor Elkoro, 5 eta 4. Aurretik Luzaidarra. Sake bikaina da. Eta Elkorok ez du eraman hau ere, 6 eta 4. Eta Xavier, gurekin dugu beste protagonista handi bat segundo batean, Miguel Soroa. Miguel, kaixo. Zer moduz ikusten ari zara partidua? Baina ondo, biek ondo. Bai. Esaten genuen, esaten zuen jendeak arretxek ez zuela posibilidad hundirik, baina honek bere jokoa egingo du gaurkoan ere. Gaur oso ondo ikustea, Baina partidutan baina fuertego eta oso ondo. Konfia dut eta oso ondo ikustea. Zuen garaia hundiatan ere zen, baina orain ere giroa behintzat ezin jobia. Bain, kasiko hobea, ordu baino ere. Herri asko. Eta Miguel Soroaren hitzak entzun ondoren, jo dezagun berriz ere Donostiako, Gipuzkoako, Poliklinikako gela horretara, Josean Tolosak zer dioen jakiteko. Josean Tolosa dagoeneko 10 tanto ikusi bizkiagu, eta Aitor Elkorok azken sake hau ere ez dikeraman. Urduri xamar, nervioso xamarran dago, Josean. Hasiera baten ondo hasiek, eta tanto batutan, tanto oso gorrak eta oso bikaine jogatu izkie, tanto oso poliki jogatu izkie, Luciano esan du bezala Fernando hasiera baten presakagi bezala hasiek, aurrego bitatotan baina ikusteit, oso ondo ikusteit, oso indarso ikusteit, eta hola daula Fernando oso peligro handiko pelotari, rekurso ikeragarri dezke, gaidez ikusi handutela, tanto askotan, tantoa erabat domina botatea onda domina kapasarek, eta oso ondo ikuste eta Aitor Elkoro berrituan pixkeat Fernando Arretxek ez dutunen pixkeat behar normalen ondo errestatetu zakek pixkeat eta altzen ahiek eta pelota pareatek gora aldentzik eta ematein momentu ontan pixkeat nervioso xamar bezala ikusten dek, pixkeat belekutik kanpoa ez dela. Urduri xamar Aitor Elkoro eta orain ere tantoa menperatzen Fernando Arretxe. Deja da orain Arretxek. Aitor Elkoro heldu eginda baina ez du gozatu. Elkoro oso aurrean du pelota hori eta txapapera. Oso aurrean zuen pelota hori. Ezkerrez jarri da lehenengo, gero berriz eskuina sartu behar izan du eta txapapera joan zaio. Eta Urduri xamar elgetarra. Baina Fernando bi gauza erraru gutxi, segiruan, Dena daue, bezki bertan da, biarrenare nola tizun, berriz ez dejara ustea tizola. Hor, ikusi da. Berriz ez dejara ustea tizola. Eta berriz efektua eman nahi di. Berriz ez dejara bezala tizio eta deja da egiteko oso pelota aldra bezatzen. Oso potearroa zelako eta deja da eskuan ondo sartzeko ez zelako pelotarik egokien. Hori bakarri ez, Arretxe jokatzen nahi da bezala, oin dejara tiltzia, peloten behauren mendeatzen nahi da eta. Pelote un mende euskeo Elkoro geizki berdi oso. Txatitano petzatzea gehiago jota irazi bertula da. Azkera Arretxe. Eraman Elkoro. Fernando Arretxe. Azte eskuinkada ikaragarria oraingo hau. 6 erdian bote, bederatzitik. Gora joan zaio Aitor Elkorori. 9 eta 4. Fernando Arretxe aurretik eta Juan Mari Arantzetak Aitor Elkorori deitu dio. Atxeden pixka bat hartu eta lasaitu dadin. Iztarretan iurtziak ematen ari da Juan Mari Arantzeta bere mutilari Aitor Elkorori eta esan beharrekoak esaten ere bai. Pixka bat lasaitu beharra dauka Aitor Elkorok. Berak normalean galtzen ez dituen 3 sake bata bestearen atzetik. Txapapera joditu. Txapapera joan zaizkio eta aurtengo txapelketan egin ez dituen zenbait gauza egin ditu urduritasunaren eta presioaren eraginez inolako zalantzarik gabe. Eta diruak ederki kanpilatu zezkigu, Xavier. Gogoratu hasieran 6.000 eskatzen zutela, orain dirua 1.000 gorri da. Dirua 1.000 gorri une honetan, lehen da biziko aldiz Fernando Arretxeren alde. Eraman Aitor Elkoro sakea. Baztertu egin zaio Arretxeri. Atzera Elkoro.
Eraman Arretxek, atzera Elkoro. Ez du gozatu Elkoro. Arretxek ere ezin ezer egin. Elkoro berriz ere ez du gozatu. Eraman Arretxek, aukera Elkororentzat, hor bai hor gozatu du. Arretxe. Biak pelotak gozatu ezinik dabiltza, tantu honetan. Orain geixiago gozatu du Arretxek, atzeraka Elkoro. Arretxerentzat nahi duen egiteko aukera, atzera jotzea erabaki du, Sotamanoz Elkoro ongi. Atzera Arretxek. Sotamanoz Elkoro. Ezkerrez ongi orain Aitor. Bolea Arretxe. Berriz ere bai. Orain ongi osatzen ari da Aitor Elkoro. Gero eta atzeragotik sartu behar Arretxek bolea. Eraman hori ere. Hori ere eraman eta tanto. 10-4. Tantoa menpean hartua zuen Aitor Elkorok, baina Fernando Arretxeren defentsa airez inorenaren inbiriru gabea da. Eskuin boleaz pelotak eraman eta azkenengo bolea horretan txapa gainean txikitu egin du pelota. Ikera arrizko tanto hona. Pentsitzeak Javier behatzik lauen, egin deben tantuen, Arretxek, nolala ikera harri jartu dula. Sakati egin dugu tantun aldien, tanto hartan egin duna, pelota jo, eta boxei pelota jo, da atzenien atzien mende hau hasi, hori pelotei batentzat, zematen jo nolala, da pestintza txarra, beha bakarri segin, minutu enten. Fernando ikustek, lehen izan deuna, etatzik un rekurtzu jur, beste pelota izena oso diferentie, oingo tanto ontanen, mende hotetik, behare tanto ikea. Hauziek ontabiliare undizek hartzea atzenea. Eta eskuin boleaz defentsa ikaragarria izateaz gain, tarteka oso biurriak ere jartzen dizkio, gero Aitor Elkorori. Pelota honekin ekin erdozo, jo, eta tejara ikene bai, hona erabatzen benien. Zeratik, ikuste benien, atzien ezin dula tanto egin, Elkoro tire berko egin honekin pixket. Zeratik, lurrin korrio asko ikei, baina erten, sei jardilean ertetzei eta hori du, ailatzeko molokue tejara alkarrekin. Personie be limite bat izetei, da pelota hu egin, bek personiek dominatzeko moloko kantxia. Ustea partio beharrak usu gula. Eraman Aitor Elkoro. Arretxe utz eta kanpora. 10-4 aurreratu ondoren. Sakea Aixe eraman dio Arretxeri Elkorok eta hurrengo pelotaka da. Ies egin eta zabalera joan zaio. Eskuineko arrastoz kanpo. Eta aspaldiko partez, Sakea berreskuratu eta bere pelota ateratzeko aukera izango du Aitor Elkorok. Honek gauzak pixka bat aldatu izake, mugitzeko zailagoak dira Aitorren pelotak, aidez jokatzeko ere bai, defentsan aidez ibiltzeko ere besteak bezain erresak ez, Baina behar egetatzen zuna lehiku ezailde ondo defendu duek, Arretxe ondo defendu duek. Arretxe oinarte hindu joku duek, lehen ikusi danan oso diferentia. Olago pelotezek gutxi izatik du. Ama oste unien, mejor hau dituen pelotezek gutxi izatik du. Lehen esan deuna, arrasagu berdi. Hori arrasagu. Aitor Elkoro sakea ateratzeko prest. Arretxe rebote ondoan zai. Atera du Elkorok sakea, orain ere botea ez dio ondo egin pelotak. Atzera Elkoro. Eraman Arretxek. Atzera Elkoro, gainera gurutzatu nahirik, eta tanto. 6-10, oraingoan ederki gurutzatu du Aitor Elkorok.
eta aidez jokatzen duen pelotari batentzat ez dago antidoto hoberik. Pelota gurutzatu ezkero, edo atzeraka korrika joan eta botez jarri, edo oso pelota bihurrietara sartu, beste erremediorik ez dago. Eta begira zeinen ederki gurutzatu duen hor, Aitor Elkorok. Eskuin boleaz sartzen saiatu da. Arretxe, baina oso goitik, ezker horma ere parean zuela, traban zuela, ez du eramaterik izan. 6 eta 10. Hau luzeagoa, Arretxek eraman egin du, ez du gozatu Elkorok, eta Arretxeren sotamanoa indarka txapapera. Arretxe sotamanoan indarka sartzen da, eta indarka sartzen denak, harrapatu ezkero tanto egiteko arriskua badauka, baina galtzeko ere bai. Piskete fundek izan degen oso gor funde hotzean, da ez dira ondo jo. Da, pentsatzen egon hauenik eta neu zerbitzitzen amalai. Pelota hau baino bizizio hauek Elkoro behorrentzat askoz ez hori dila Arretxentzat baino. Arretxek egibo behiu ikiarri jauela pelota bizizio nahi baldin hau Elkoro joatzeo. Zeratik, bizizio Elkoro frontisti urrutizio bitzei da pelota zure ondizio matezio. Da Arretxentzat betzatzeat hauek hori dila horren nahizun bizizio baino. 7 eta 10 Elkororen sakea, hau ez da hain luzea izan, ederki erantzun dio Fernando Arretxek. Elkoro. Atzera Arretxek. Ederki gozatu du Arretxek, eskuinkada ikaragarria, bederatzi terditik eraman Elkoro. Deja da eta tanto. Oraingoan bai. Oraingoan Fernando Arretxeri tanto egiteko balio izan dio dejadak, baina hortarako aurretik pelotak da ikaragarria jota, Pelotak agoma. Baina ikustean lurri korri pelotone, da Arretxeko txeunin besti gaide hartzizpaldi mau, bestie behatzi etorri berdula. Da horrek aide hartzeunin nola lurrin estilo batzen botitean, lauterdi bostaldetik gaide pelotan. Ni neu botileru izangoan itz Arretxentzat pelota hautxea bertan batxizko. Hau baino bizizinez. Zati, deja gaitego eta gauzuan etago, askoz ez okazio gehiago izan pelota bizizia ginen. 11 eta 7. 11 eta 7 eta Oskar Lazari galdetu behar diogu nolako partidu guztera izan da, Oskar? Bueno, ikusten dut partidu oso gogorra joaten dala, eta Arretxe ikusten dut oso ongi, Elkoro ahi dala jorazen momentu oso ongi, eta ego gozatzen asko, eta ikusten dut jaten dala oso gogorra partidua. Errezko. 7 eta 10ean dirua urdin jarrita berriz ere, orain 11 eta 7ean dirua gorri. Atzera Arretxek. Eraman Elkoro, Arretxerentzat aukera. Atzera, gurutzatu bai, baina ez du asko atzeratu, oso ongi Aitor Elkoro ezker sotamano. Hor dejada berriz ere modu xelebrean Arretxek, eta orain lanak. Atzera Elkorok, eraman Arretxek. Atzera Elkorok, ez du gozatu, sotamanoz Arretxe. Eskuin boleaz orain. Sotamanoz orain bai gozatu du. Orain bai gozatu duela. Eraman Elkorok, Arretxerentzat aukera berriz ere, atzera begiratu du. Jo ere Araxe, atzera. Arretxe. Atzera. Eta tanto, 12 eta 7. 12 Fernando Arretxek, 7 Aitor Elkorok. Eta Fernando Arretxek dauzkan errekursoi esker menpean egotetik tantoa menperatzera dagoen urratxori ia tanto guztietan ematen du. Menpean egotetik menperatzera. Eta gaina zer da malei. Dek nire zaten horrela da. Zati pelota honegin, pelotan naizde batek hartzen aldin hau, pelotan eide ikusiko dugu partidu gazte.
beste askotan ez tegi ikusten. Dek, arretxek, ni bitzatzeat ekibokazioen bilgarri zegoela pelota hauen egizona izetia. Haueño, pelota hauei arretxen zatestek elkoroi joatzea. De honik kosta gozio tanto iten, da behari ez. Hone, elkoro berduna daun pelota bizine berdi, arretxe irazten. Begira, estadistikei, sakez lau egin ditu arretxek, elkorok bat erez, hor alde handi xamarra dago, dejaraz bana egin dute, airez bat arretxek, elkorok bat erez, 3 galdu ditu arretxek, 2 elkorok, behartuta 3 galdu ditu arretxek, 4 elkorok. Galdutakoak asko daude hor, eta gainera beste 4 sake gehitu behar zaizkio elkororen estadistikari. Baina, deja da, gamendi aurra etorri goitu gehiago. Eta askoitiar batetik beste askoitiar bati galdetuko diogu Jokin Erresti, nola ikusten ari zara partidu? Bueno, partidu egon arte arretxe dominatzen nahi da, eta ezkerra dominatzen horri, partidu bera iran nagusitzen ez, da nik uste oso partidu hona egiten nahi dela Fernando Arretxe, eta baite elkorore ez, beti defensa nahi da, eta defensan dabilen bezala ebilite ez da hain erresa aguantatzea. Nik uste niko partidu honu ikusten nahi gala. Eskerrik asko. Vale, Fernando Arretxe, atzera. Elkoro, ies egindako pelota, tanto izan liteke, eta tanto izan da bai. 8 eta 12, suerte egin du azken tanto Elkorok, eskuineko eskutik, garbi alde egin dio pelotak, eta Fernando Arretxek, espero ez zuen pelota hori eramateko modurik ez du izan. 8 eta 12, berriz ere sakea berreskuratu du Aitor Elkorok, eta epaile nagusiaren, atzeko epailearen saskira jo du, beste pelota baten bila. Eta aurreko baten ere zen genuen, Xavier, nola Fernando Arretxe partidua jogatzen dituenean hemen bere semea izaten den, ikusi dugu lehengo irudietan ere aitarekin berotzen, eta orain horratzean da Julian Retegiren semearekin, eta behin tantoa martxan jartzen denean, eskuak begien aurrean jartzen ditu, ez du ikusi ere egin nahi partiduan zer gertatzen ari den. Aitak partidu denetara edo ia denetara eramaten du semea, Iker Arretxe, berak ere ederki asko egiten du pelotan, eta beraz, ez du ikusi nahi zer gertatzen den. Elkororen sakea. Orain arte ez dio etekin handirik atzera sakeari. Elgetarrak, ea oraingoan. Sake luzea, pasa esan du. Atzeko epaileak oso dudakoa zen. Oso dudakoa. Euri ere arrastok aurretik iruditu zai, baino hortxe izango zen. Ea, begira, arrastoaren gainean non bai. Tokerik aproposenean, bera dago noski hori erabakitzeko. Epailea bera. Elkororen sakea. Eraman Arretxek. Atzera begiratu du Elkorok. Eta txokoan dejada eta tanto. Atzera begiratuta. Gainea, behorrek, gaur dejada emerdikuna partidu irazen edo Elkoro. Zeatien, pelote huen da askoz gehiago kostatzezio Arretxe behorri baino. Pelota hau, dejada egiten dugu geldio zio, eta intenta berroko dugula, pelote huen pentsatzen genuna irazi berdizola, gaur irazte maizio, beste tipo batea irazi bertotxeo. Hau ere sake luzea, eta pasa esan du epaileak. Hau ere oso dudakoa zen ba. Ez du inor protestarik egin. Arran ematei honek jodua. Arrastoaren gainean. Arrastoaren aurrekaldetik, baina arrastoa ikutu du bai. Bestela tanto zen, baina sake harra gol. Bestelarekin ez dago tantorik. Hau azpitik atera du. Eraman Arretxek, erantzuna ulxamarra izan da. Atzera Elkoro. Atzera, motxamar geratu zaio pelota, baina arro ongi atzeratu du. Orain ere ederki gozatu du Elkorok, Eraman Arretxek. Atzera Elkorok. Ongi Arretxek.
Berriz ere bolea, honek dauka kasta honek. Atzera Elkorok. Seitik eraman Arretxek. Elkorok berriz ere atzera, orain gurutzatuta gainera. Eraman Arretxek. Berriz ere atzera. Hori ere eraman. Ikaragarria Arretxeren defensa. Orain gutxixia ojo du, baina gurutzatu. Eraman Arretxek hori ere. Eskuin boleaz, berriz ere eraman. Ikaragarria. Orain pelota Biurria gainera, eta tanto. 13 eta 9, horixe dauka Arretxek, eraman eta eraman, eta halako batean, txaparen gainera ateratzen baldin mazaio, eta ezker horman sartzen baldin badu orain bezala, pelota Biurria eta batzutan tanto gainera. Bai, pelotan oin joko dugu bezala Arretxeko batzeo, hautxe berditxi. Aperra perri du, pelotia boste aldetien aide hartu, defentsa durgarri zeuek, da besti tanto egiten bitzei, zen pelota solona joitu, ala kosta egiten zeu. Da urrengo behor gotxe honin, Elkoro geizkizu bilio askozez. Mentalidade oso diferenti etorritu pelota apartatzea bize. 13 eta 9. Eta artekariak Jo eta Su ari dira lanean, eta orain dirua gorri dago, 1900 eskaintzen dute gainetik. 700.000 izango da azpitik. Hasieran Elkororen alde zegoen dirua nabarmen gainera, ia doblean, baina gauzak ederki aldatu dira. Markagailuan ez dago oraindik alde erabakigarririk, baina jokuari dagokionez oso gauza argigarriak ikusi ditugu. Peloteoan Elkoro nagusituko zela uste genuen, eta tantoa menpean askotan hartu baldimadu ere, tantorik ezin du bukatu, ezin du egin. Oingo tantune nausi, koloreipen nausi izan da, beti, pentsai, zema pelota eman ditu, iguel eman ositxan, sakea ez beste denak aitetera eman ditu. Gaina pelota zondizu eman da. Baina, ailau zeko moroko pelota ju, Arretxe, da, ustea, suerta idearriz izan dula, aurtengo hontan, behorren naitunak ez eukitzio. Eta baldakizu zertara joan den Fernando Arretxe aldageletara? Zertara koldo? Kamiseta aldatzea. Lehengo kamiseta izardiz blai inda izango zuen itxuraz, eta aldageletara joan, eta urak kendu eta beste jantzi du, hori ere aldeko gehiago izango da kontrako baino. Hori, dejara garrapatzeko askoz ez obie da, zerati pixo gizo ukitzeu izertu teguek, da horrein askarro bilikoa. Markagailuaren gora beherak dituzu irudietan. Bana joan dira, launa ere bai, baina geroztik Arretxe nagusitzen ari da, alderik handiena 6 tantukoa izan da, 10 eta 4, eta orain Aitor Elkoro pelota lehortzen ari da berriz ere bilkorrak entzen, eta Luciano ez dakit ze pelota ote den orain atera behar duena, bere biak lehendik aterata zeuzkan. Lehen diferenti ez du eta goela Arretxeto gizene honda. Arretxek tanak emateu igueltza marra dauela, da orduan iguel diferentzi hundi iztu izango baina. Horre berdu... Dintzat pelota berria da orain atera duena. Josean Tolosa, nola ikusten ari izazken tantu hori nola ikusi ditu? Bueno, tanto bikainek ikusizkiu, eta Fernando Arretxea ikusten ari dek rekursu ikeragarri dauzkela esan duen aurrenen, aidez lan ikeragarri egiten ari dek, eta geho baina jo behar duena jotzen ari dek, eta nik uste partidu harrigarri egiten ari dela. Eta Aitor Elkoro berriz atzera kontatu da ondo ikusi gu, baina Luciano esatu da, tanto ikeragarri kostatu zaiok, eta atzeneen oaingo tanto da zela Arretxek lehena bukatzen ari dek, eta defenditu haunen ondo defenditzek, eta Luciano esatezuna, Aitorrei tanto jasko kostatu zaiola, eta berriz Arretxe errexagoa idala. Josean, iazko finalean Patxi Eugiuen favorito Arretxeren kontra, Eugik irabazizian, baina azkenean suertea ere lagun izan zuela, aurten ere favorito garbisa marra hauen diruari begiratu besterik etzekok Aitor Elkoro, baina Arretxe edozein entzat ere kontrario txarra, arriskutsua eta deserosoa du. Hori garbi ikusten ari du gaur ere, ez da? Lehen guztako bideoa ikusten ari duna, kasualea ez hemen Euskal Telebista eman duzuena,
eta urrun, ia momentu hartan gu ikusita, ia lehen guzteko ibakenak etorri daizkia burua eta esan diet, gaur hola jogatzen badu Aitorren nahiko lanak izan izkiek, rekursu ikera gara itxulako, eta gaur final bat etorri eta bi mutilia, bi pelotari forman daena da, jokun daena, eta bin arten jo favoritua jartzen den, baina hori irabaziletakek, eta gaur berdin pasatzen nahi gaur berdin pasatzen nahi eta nik uste Aitorrek aukera unen goain jumezelaxe, arriesgatu indarrakoela, gaian zen peloteon, behaide pelotako bikaino gotzen, eta baino arretxe ondo zenditzen nahi eta minik ez egiten nahi eta. 10 eta 14, bai, Luciano. Oxan, zemo usao. Oso ondo, baizki ondako, bikin konformatzea aiz. Ni, Oxan, ni nahon legu ontan ikusi nahi alto azkar, Bai, ondo bali madela izango izan batxik. Erki. Bai. Ez dugu ordezko makala bilatu ala ere, Josean Tolosak betetzen duen aurki honetarako. 10 eta 14 eta Luciano oraingoan zabalean egin du dejada eta Tolosak esaten zuena aukera duenean zerbait egin beharra dauka. Bueno, ez da dudeide. Osea, lehen pentsatzen genuna, arretxe gemertzuna, elkoro gemerko jo. Dejaratan iraztizko jo, kostago zau iraztia. Aitor Elkoro. Sake luzea, pasa izan liteke, pasa bai. Oraingoak ez zuen dudarik. Hala ere, nolako erantzuna eman dion Arretxek botiboleoz. Arretxe ziok moral da fizikamente eta oso mati dola, Osea, mentalizot kompletamente eta lehenengo tanto aizietan eman dion palizia pelote uen behare gehiago jota hori animo undizio, Hasieran zauk esan duzu, ematen zuela konfiantzari gabe hasi dela eta peloteoan gutxiago zela sinistuta eta orain berriz gehiago dela sinistuta ari da. Ehatzi dela uen eman dion palizie pelote uen hori ikearri zioan. Atzeni bertan irazizio pelote uen da animo undizio hori. Atzera Elkoro. Zabalera joan zaio, baina botea barruan egin du pelota horrek. Arretxe dejada eta txapapera. 11 eta 14, behamarrean hartu du pelota. Behamarrean hartu du pelota eta txapapera joan zaio. Boti entziok txikitsua, da behaure zaizeoan atzien, da geho eiaudaneago, dejaraiteko oso posture txarra mandi. 11 eta 14, eta haze animoak eskaintzen dizkioten Aitor Elkorori. Atzetik doa, baina ez laguntza falta. Eta hor ikusi duzu errepikapenean, berriz ikusita hor duzue, behamarrean sartu behar izan du besoa Fernando Arretxe. Esfuerzo hori emerri zendik eta dejara undo jarrite indere, nahiku kontu izetek eta geho obligautu gute maiz oso zailo. ETV kantxako lehiaketan, Arretxeren aldekoak 141, Elkororen aldekoak 149. Hor noski partidua hasi aurretik egindako apustuak ere kontutan hartuta daude. Bestela azken partidua hasi geroztik egindakoak nik uste gehien zuenak Arretxeren aldekoak izango zirela. Ikusi duguna ikusita gero motiboak badira Arretxerengan zedea izateko. 11 eta 14, oraindik partidua bizirik dago eta auskalo zer gertaliteken. Elkororen sakea. Eta Arretxek askoz txarragoak eraman ditu eta oraingoan txapapera joan zaio. Zaso txarreko errealu egiten edek, hiru errealo egizko eta Oinarte pelotan ikusik ematezean Arretxe askoz hobeto egibalez bizela eta tantutan digeretzen gutxi beti. Alderik handiena 6 tanturena izan da, 10 eta 4an, baina orain begira. Orain begira, 2 tanturen aldea besterik ez da. Eto baina hueto ematen dula pelotan egiten egala eta kostau ikizio tantutan aldik entzak. Oraingoa gehiago gurutzatu du, ederki iramandu Arretxek, hau bai. Atzera Elkoro. Sota manoz Arretxe.
Korok, eraman Arretxek. Atzera el Korok, eraman Arretxek hori ere. Ederki gurutzatu du el Korok, eraman hori ere Arretxek. Ez sinistekoa da Mutil honen defentsa. Ez sinistekoa. Atzera berriz ere el Korok, gerri-gerrian jota, eraman Arretxek. Hori ere bai. Atzera el Korok, eraman Arretxek. Horreztu gozatu el Korok. Arretxek ere ezpil izan du ezerrekin. Atzera el Korok. Oleaz ozta eraman. Hau zailagoa izango da, baina hori ere bai. El Korok. Nekatuta dago elgetarra, baita Arretxe ere ez da harritzekoa. Atzera el Korok gurutzatuta. Hori ez, 13 eta 14 eta tanto ikaragarria denetan. Indurriarriko tantua, hainbeste pelota, eide ematego. Bueno, ikaragarria. Eta hemendik aurrera, Luciano, gorputzak, auspoak, iarrek, tangoek, Gauza asko. Bai. Eragina izango dute eta horrek erabaki dezake hemendik aurrera partidua. Biak nekatzen hasiak dira. Horre pentsatzen elkoroi telebizia hori dila, partio luziek honezkeo. Oin arte ikusi da bezala, baina pelotan asko endarko pelotan nahi dirazte. Asko. Aitor el Koro eta Fernando Arretxe biak aulkira etorri dira, baina Arretxe bera lehenago jaiki da aulkitik. Oraindik osori dago Fernando Arretxe. Hasieran ez zaigu hainbeste gustatu Arretxe, peloteoan nagusitzeko aukera zuenean ere dejada gerrazegi egin ditu eta ez zirudien peloteoan nagusitzeko bere buruarekin fede eta konfiantza hundirik zuenik, baina geroztik erakustaldi bikainak egin ditu Luzaidarrak. Ikusi ditugun 254 pelotaka da hauetan. El Kororen sakea. Labur xamarra. Eraman Arretxe. Atzera el Koro. Ongi Arretxe. Atzera el Koro. Orain dejada zabalean, harrapatu egingo du Arretxe, harrapatu du, bai. Sotamano el Koro gora. 15 eta 13. Aitor el Kororen erreakzio horrek ez du hirugarren berdinketarik ekarri. Oraingoan zabalean egin duen dejada hori arroxamarra izan da. Fernando Arretxek harrapatu egin du eta el Kororen eskuin sotamanoa ezker horman gora joan da, begira. Bigarren pisukoa izan da dejada hori eta aurrengo sotamanoa gora. Eta beste txapeldun bat dugu gurekin hain zuzen ere Jose Arriaran, Teixo lenda bizi. Zondo. Oso ondo, zer moduz ikusten ari zera partidua, ze itxura ematen diozu? Bueno, partidu gogorra da. Arretxe betiku da, horre behorre joku egiten dabil. El Koro ikusten dut dezentro eta dabil pixka bat. Hor pelota asko saltzeako, gorputzera saltzeako. Eta ez dau, peloti goten dagoenien gerrenxe eta ez dute sartzen. Hor txe dabilik aizki. Aterri da, Jose, finala beti zerbait ezberdina dira. Hau momentu gatsa da. Ni konprendeten da horri, ni konprendeten dut. Hau gatsa da. Baina, neuretako prezipitauta dabil, el Koro. Prezipitauta. Ipuzun geldituko da txapela hemen dagoelako edo Naparrora joango da. Gatsa ikusten dut. Nik hemen gehatzi guneko nagoe, baina gatsa da. Honei Naparra gogorra dila. Eskerrik asko. Pepe Arriaranen hitzak txapeldun handia eta gure lagun handia. Arretxe. Atzera. Kanpora joango da. Bai. Kanpora joan da pelota hori. Eta aldea areagotzeko, aldea haunditzeko aukera izan duenean Alperrik behin baino gehiagotan galdu du Arretxek. Oraintxe ere
zuloa handiagotzeko aukera zuen, gainera tantoa menpean hartzeko moduko pelota, ies egin eta kanpora. Bai, ondo tanto uste eta ekordago zagola maina denboran. Askotan barkatu edi gero bakizu zer izaten den. Bai, zera, tanto egin moduko pelotasun, galdu, nindu, pelotasun mateatik egun dizia, eta horrek kontu ekartzen du. 14 eta 15, Elkororen sakea, hirugarren berdinketaren bila Elgetarra, eta hor da hirugarren berdinketa. 15. Bana, launako azgeroztik, aurretik izan da Fernando Arretxe, eta orain 15. Ez da hemen berriketarik, pelota zaleok, ez da berriketarik. 1900 urdin une honetan gainetik dirua, Elkororen alde, eta ea zer dion Hilario Azkaratek ere. Hilario, zuri ere galdetu egin behar gustora gainera, ze tankerako partidu ikusten ari zen. Horra, bila, ondo preparatuak, Baina gero baziko du txapela. Gero sakotu. Kerri asko. Bueno, gero deno jakingo dugu, ez da? Oraingoan, Aitor Elkororen sakea ikerarri. Sakez egin duen bigarrena izan da, baina aurrekoa, etzen egindakoa, Arretxe galdutakoa baizik. Hau ez, hau egindakoa zen. Pasa kontra, atzea eta bastartu. Oso sake hona zen. Ize errebote ondoa junda, goitik eta bastartut eta zail ezan emateko. 4 eta 3 geroztik, lehen aldiz aurretik, Elkoro. Hau ere luzea izan da, ez aurrekoa bezain luzea. Aztera Elkorok. Eraman Arretxek. Aztera Elkorok. Ongi Arretxe. Aitor Elkoro. Aztera. Eraman Arretxek. Azkera berriz ere Elkorok. Eraman Arretxek ozta. Pelota arriskutsua, Ormabiak egin ditu Aitor Elkorok. Harrapatu eta buruztein pasatu. Botez jarri egin dala ere Elkoro, baina ez du eramaterik izan. Pelota hortara. Ozta heldu da Aitor Elkoro eta zerbait egin behar eta Ormabiak egin ditu. Fernando Arretxek harrapatu, buruz gain pasatu zaio pelota, baina pelota arroa zen eta Aitor Elkoro botez jarri egin da lata guztiz ere. Baina oso behartuta eta oso nekatuta heldu da eta ezin izan du eraman. 16, laugarren berdinketa eta biak oso nekatuta. Eta hor begira, pelota buruz gain pasatu eta gero heldu egin da. Heldu inda eta kostauzak hona da, atzea bueltatzien zeati tanto ikeragarri gogorra joko duela, aurretien. Baina aurri izan bazan, pixke leheno, eman emozio duela. Palizen pixi hartzen egia, pelotan oso gogor joatzen egia. 16 eta dirua pare-parean, oraintxe batera, oraintxe bestera, baina joera gehiago dauka Urdin, joera gehiago beraz Aitor Elkororen alde. Bai, hemen Urbinen ditugun artekariek bintzat, 1000 Urdin diote, baina edo zertarako aukera izango da, bai. Aitor Elkoro eta Fernando Arretxe biak ere nekatuta, botileroen igurtziak hartzen, eta oraingoan ere Arretxe lehenago jaiki da. Aulkitik. Azte pasara, azte tratua hartzen ari diren bi mutilak eta pelotazaleok, Euskal Telebistaz partidua jarraitzen ari zaretenok. Oraindik ere ez duzu berandu, ETV kantxako lehiaketara deitzeko. Deitu lehen bailen, 906, 34 bat telefonora. Jokoaren iraupena benetakoa, ordu laurden eskas, partiduarena 50 minutura doa. Eta oraindik 16. 6 tantu falta zaizkio irabazleari, bietakoren batek gutxiago eginda konformatu beharko du. Txapeldun ordetza ere ez da gutxi,
bidean geratu direnak ere hor daude, izen haundi askoak, azken bi txapeldunak izate baterako, Eugi eta Beloki, finalean ikusle soil besterik ez direnak aurten, baina bi hauetan inorrezako formatzen une honetan txapeldun ordetzarekin. Arretxeren sakea, zabalera, eta ozta eraman du Aitor Elkorok. Arretxe, atzera. Boleaz Aitor Elkoro. Atzera, Arretxek. Elkoro. Orain aidez, Elkoro bera ari da. Eta ez gaizki. Botea barruan haute. Kampoan egin du pelota horrek botea. 17 eta 16. Eta hau kanpora joa baldin bada, Fernando Arretxeren sakeak ere ez zuen urruti eskuineko arrastoa. Bai, eta gainatzean ematen ara, tire dunik, sakia. Osea, hanka erten itzio. Esti zabalean nolati egiten, sasonta sakia. Ez dut uste, zuek ateratzen zenuten, baino, garai baten, Luciano, retegi zaharraren kontrata. Bai, baina haure txokotik da haure diferenti, baina sasontan da zabalea, hori arraskotzu, Ez dut uste, tiratako izango zenik, baina alasi atera zaio, eta azkenean tantoa berarentzat izan da. 17 eta 16 Arretxe aurretik. Pasa ote, pasa. Bestela, eskua luzatzeko tokirik ez zuen Elkorok. Eta partidua ikusi da gero uste dut lasaitu haundixamar hartuko zuela Fernando Tapiak. Ez dauka kezkatuta egoteko motiborik. Ez da retzitzen. Impresio ematen nahi dagoen, gutxitxo joko alegu zela pelote duen. Deak epizken nekeun ditu, da moitzen pelotiek kostau jezio epizken. Elkoro, Boleaz defentsan. Atzera gurutzatu eta Arretxek. Bederatzi terdiraino. Eraman Elkoro. Atzera Arretxek. Sotamano zongi Elkoro. Atzera berriz Arretxek. Botez jarri behar Elgetarra. Ia gora joan zaio. Ez zuen aparte. Goiko txapa pelota horrek. Atzera gozatu gabe. Elkorok eraman ahal izan duen moduan Arretxek. Dejada Elkoro garroegia, harrapatu Arretxek. Eraman Elkoro. Hori ere bai. Botea barruan gainera. Dejada Arretxek. Eta 18garrena Luzaideko atzelariarentzat. Tanto gogorra alkar domina uzin. Da Elkoro gatzenien elkain dizon pelota hori zabalea emateo zaileu zan, baina harrapaute bertan degara oso balizoztu indu inontan. Azte txalo zaparra da bi pelotarientzat. Jende azkutitu da ari da txaloa jotzen. 18 eta 16 bi tanturen aldea ez da ez errasko, baina 22 hori gero eta hurbilago denez Fernando Arretxek aukera gehiago du une honetan zalantzari gabe. Bai, edarki harrapautea, pelota txarra harrapautea edarki ladi, zabalira. Eskuin bolea horretan, zabalera atzera zaio Elkorori, jakina hori. Ez du ondo go, eta gero efeture gainea, kanpoa eta itzan emerri zendi. Eta hor, Fernando Arretxek, dejada pelota zailori harrapatu, dejada egin, tanto egin, eta neska bat lurrera bota ere egin du lanean ari direnetako bat. Joxan Tolosa, 18 eta 16 Fernando Arretxe aurretik, eta 22 hori gero eta hurbilago. Bueno, final bikain ikusten ari Xavier, oso partiu bikain gogorra gainea eta harrigarri, eta Fernando Arretxe bela nahi zen aire, buru utxune txiki bat izan dik. Baina partiu bikain egoten ari dek eta Elkoro bat berdi izan leikek, aurrego tantotan, aurrego amaztantotan pelekutik kanpoa bezala, bizkat urduri xamar bezala bilie, baina guain ez dugu esate gaizki jogatzen ari danik, baina
Bilatu eman ezkio, arretxek mateik ikeragarri jogatzen nahi dela, askoz gehiago jogatzen nahi dela, eta tantoa pasara intzio. Baina partiu bikaine jogatzen ikusten nahi gaitxik. Ni Josean, Bai. ez aldiko iristen pelota hau edila arretxentza mauduen ekoroin jogatzeko? Bai, nik uste arretxe askotan bere amagarrik ikusteula, askotan kontraioa ikusin beharrek, eta lehen esan bat beti izan dugu pelotarik, pelota aukera atea behakela, ez hiri komenditaikena, kontraioi kalte gehi nahi txeiokena. Eta arretxe bazekiu beti pelota bizizalea dela eta azkartzalea, baina hoi pelota klaseoik ondola gaurko honen iapute daizkonaek Aitor Elkoroi. Beti pelota frontizetik irruti biltzeulako, eta inor baino gehiago joteulako. Eta pelotoik goiko txapa ondo jarrita oso irruti biltzeulako. Eta nik uste gaurko pelotoik, eta gaurko partiduako, Fernando Arretxentzat, hobe diela hiltzen nahi. Netzete askoz ez hori. Netzete askoz ez hori du. Arretxei eman bazigon behetza mago pelotia, zeuru askoik ez ginean tanteo ikusiko momentu honetan. Emeretzi asko defenditzek, Fernando Arretxe da urdun frontizetik asko zirruti bibili hartu zin, eta agirez defendizioa duan zate asko zokarragoa izaten dek, urdun da frontizetik ingurun ibili eta urdun da hobeto. Eta nik uste gaur bebentajatago ditula. Gaur pelota motela egin tokalo, motelo izen da, frontizetik urruti elkoro da bilela, ez arretxe. Hone jotze unien, lurrik horritze unien, atxa gutegeta. Garbi ikusten da gure bi komentaristak sintonia beretsuan daudela. 19 eta 16, jarrai dezagun kontakizunarekin, sake luzea atera du Arretxek, ederki eraman du errebote ondotik. Elkorok, atzera Arretxek. Eharra, una. Eta ez du eramaterek izan Elkorok, 20 eta 16, eta orain bai, orain aldea, oso kontutan hartzekoa da. Bi tanto besterik etzaizkio falta berari txapeldun izateko. Eta Elkorori lau tanturen aldeak entzen dio une honetan. Orain aldea oso kontutan hartzekoa. Oso undila aldea. Martina Luztiza, baino, nahipenak gertu daukazue. Ez, ondi nahiko urruti. Ondo bi tanto gehatzen dira eta hori aiatu arte oso urruti dau. Itxaropena bai. Itxaropena hundia, erek asko. Martina Luztiza bera ere tentsioan nola ezpa. Bere mutila, laguna handia duena gainera, Fernando Arretxe. Bigarren aldiz, txapeldun izateko zorian baita. Luzaidarraren sakea. Hau ere zabalera atera zaio, ez ara bota duelako. Eraman Elkorok. Atzera Arretxek. Ederki gozatu du Luzaidarrak orain ere. Eraman Elkorok. Arro. Arretxe atzera begiratu du. Atzera jo du. Gehiei gozatu gabe, baina pelota txarra Elkororentzat. Eraman. Atzera Arretxek. Elkoro, tanto izan iteke, tanto bai. Lehen Arretxek gauza bera behin baino gehiagotan egin du. Defentsan aidez ari dela. Txapa gainera atera eta tanto, eta oraingoan Aitor Elkorok egin du gauza bera. Oingue, atea eta guzuan, Oingue, dine intziok... Gila la bizi. Bai, gila la bizi. Ezoan oingue, buena itea baiara ikunde gua. Oinguan, tireta gua. Da ikuste maldima, narmena guan... Amorruarekin, behira. Bai, txapagaina tizula. Salto inde, dirako. Eta bai, ederki atera ere. Bai, atera. 17 eta 20, eta Elkoro zaleek ez dute etxi. Hemen Elkoro. Oiu, ozenak entzuten dira oraindik ere. 17 eta 20an gauzak oso zait jarri zaizkio Aitor Elkorori. 16 eta 15 aurreratu ondoren, 16 eta 15 aurreratu ondoren, 10 eta 4 atzetik, 16 eta 15 aurretik, 20 eta 16 atzetik, baina orain azken tantoa Elkororentzat, eta oraindik ez da ez erabaki. Aitor Elkoro. Lareun milari une honetan azpitik. Ona sakira. Sake gaiztoa, eraman Arretxek. Atzera Elkorok. Eta
Justo, 18-20, Arretxek horrelako gutxi utxegin du gaur, oso gutxi. Aurretik ondo jo ez dituen batzuk izan ditu, baina haiek txapalenean izan dira. Oingu tire joan golpie, tiesiok ez beha konzentratu espaleo bezala tiesio, golpea garu tiesio. Amari erantzeta horrein dibada esperantzari. Bai, apur bat, jaretzen moda pelotan nik esperantzen, bota horrein Erki, eskerrik asko eta suerte izan ezazu. 18-20 Estu eta Larri, Juan Mari Arantzeta, El Cororen botilleroa. Gurutze dutako sakea atera du, El Coro, arro eraman, Arretxek. Atzera El Coro. Pelota kada bikaina El Coro. Ozta heldu da txapa gainera. Atzera El Coro. Eraman Arretxek. Atzera berriz ere El Coro. Eraman Arretxek. Gero eta urrutiagotik ari da irez jokatzen Arretxek. Oraingoan seitik, eraman hori ere. Atzera El Coro gorain gurutzatu nahirik. Eraman Arretxek, nola gainera. Hori ere bai. El Coro. Zabalera doa pelota hori. Eraman Arretxek. Oso ongi luzaidarra. Biak ere nekatuta baina kantxan hiltzeko presta. Atzera El Coro. 21 garren Arretxerentzat. Zenbat sufritzen ari diren biak. Txikituta daude, lerreginda daude. Arretxek tanto hori bukatu eta berehala jarri duen aurpegia. Arantzazko koroa bat buruan jarri izan baliote bezalaxe. Ikaragarri sufritzen ari den seinale. Gotxe hau tanto gorra, zemat bolero jo dituen, zemat, Eta Luciano, aurtengo final honek, iazkoa gogorazten dit. Iazko ere partidu gogorra, jendeari pelotazalei barruraino heldu zitzaiena, transmititzen duten hoietakoa. Gaurko final honek bat tristelagoik, da bestie posi, baina jentie prontoa ekartzeko, iritzetzeat hau edila finalak eta hau edila partidu. Pelotan jokautze. Tanto hau ere, erabat menperatua izan du Aitor El Corok, 5 eta 6 hainbat aldiz sartu behar izan du. Arretxek aidez, baina menperatzea ez da aski, tantoa egin bukatu beharra dago, eta Aitorrek ezin du tantorik bukatu. 21 eta 18, falta zaizkion Laurak jarraian egin beharko lituzke El Corok. Ez da ezinezkoa. Lau tantuko errenkak gaur egin ditu, baina ezinezkoa ez bada ere oso zaila bai. Eta pilotariak jota zu ari dira lanean, baina bai artekariak ere. Aze lan mordoa egiten ari diren gaurkoan, gogoratu dirua El Cororen alde atera dela, baina lan faltarik ez dute izan artekariek. 21 eta 18. Arretxeren azken sakea. Sake gaiztoa gainera. Eraman El Corok. Erantzun ikaragarria gainera. Atzera Arretxek. Atzera berriz ere gozatuta. Ez du aurtengo aukera alperri galdu nahi. Eta ez du galdu 22. Fernando Arretxerentzat. Fernando Arretxe txapeldun bigarren aldiz. Zoriona Fernando. Zoriona Fernando. Esker mila. Hace partido gogorra. Gogorra bizitu gogorra. Esker mila. Gogorra, biziki gogorra, hoi esek dira. Finala bukatu eta esan dituen lehen hitzak. Fernando Arretxeren eromena,
eta Aitor Elkororen tristura. Bi finalista ikaragarri, bi pelotari handi, haze ikuskizuna eskaini diguten. Iaz txapela eskuan izan zuen Arretxek, ez zuen aukera hura aprobetxatu, baina gaur azken pelotaka da 350 berea izan da. Eta zorionak eman beharren Martin Alustizari. Martin, zuk ere merezi dituzu zorionak ameste sufrituta gero. Bai, ez dakit, merezi da, baina sufritu asko indaz, bai. Haze partido jogatu duen Fernando. Bai, izugarria jogatu du, nik uste oso ondo jogatu dula, defensan izugarria egin du, eta eskubikine pelotazo izugarriak eman ditu, eta nik uste partido handi bat egin dutela, baina Fernando gerazito, bai. Elkoro, triste ikusi dugu aldageletan, baina egin duen partidua eginda, konturatuko da, gauza handia egin duela gaurko. Bai, Aitor Elkorok izugarri jogatu du, pelotazo eharrak eman ditu, baina defensan bilatu du Fernando Arretxe bat, izugarri ondana, bere eskubia atera du gaur bolean oso ondo, eman egin zion gainea, eta nik uste merezimendu, ez dakit oso egin, baina merezimendu handiak irazi dola Fernando. Txapelaren parte txiki bat zuretzeko da, horregaitik denuen parte zorionak. Bale, eskerrik asko. Bai, horixe, 11 entrenamentu egin ditu Martin Alustizak Fernando Arretxeri laguntzeko, pelota aukerak eta guztietan ere horri izan du ondoan, eta txapelaren zati bat nola ez, hortxe duzue bien arteko besarka da, Alustizarena ere bada, baina Fernando Arretxera aurtengo txapelduna, eta gerosiago izango dugu bai, txapelduna handiarekin izbi egiteko aukera. Sari banaketarako prestatzen ari dira kantxaren erdian. Fernando Arretxek buruz-buruko bigarren txapela du hau, baina pelotaleku honetan irabazten duen lehena, duela 3 urte Errandonearen kontra Gasteizen irabazi baitzuen. Eta ikus ezazue azken tantoaren amaiera, Aitor Elkorori, pelota hori gora joan zaio, eta Fernando Arretxeren eromena, bi eskuak goian zituela. Fernando Arretxeri dei egin diote, txapela buruan ezar diezaioten. Aitor Elkorok berriz txapeldun ordetzarekin konformatu beharko du, eta Luciano orain arte lehen mailan debutante batek sekula ez du txapelik lortu, finalista izatea gehiagok ere bai, baina txapelik gaur arte inork ez eta gaur ere ez. Lortu gozuen, Lehen mailan jokatu duen lehen dabiziko urtean inork ez, finalista izatea bai. Gure osabak joko zuen lehen urtean eta gozuen. Bueno, bai, arrazoi duzu. Lehen urtean eta gozuen. Arrazoi osoa duzu. Orain ateratzen diren kontuak, txapelketa ofizial egin zutenetik geroztikoak dira, baina arrazoi duzu. Mondragonesi 3 partidutan txapela kendu zionean, zuen osabak, lehen aldia zuen. Hortan arrazoi duzu. Txapeldun Fernando Arretxe, txapeldun orde Aitor Elkoro. Ordu txapeldun ordeari dagokion zilarrezko domina paparrean Elkorok. Txapeldunari dagokion urrezkoa berehala jarriko diote paparrean Arretxeri, eta baita txapelduna ere. Galdera bakar bat arantzetari. Galtzea beti penagarria da, baina horrela galduta pena txikiagoa beharko luke. Partido handia egin du Aitorrek ere. Bai, partido handia egin du, hortxe hasieran lauzak hileran apur bat dudaberan sartzen, eta gero Arretxe ginotzat defenditzen tantuak antxokora haintxe ondaren ebetatzen da partidua. Zorionak zuri ere, eginako lanagatik txapelketan sorpresa nagusia izan zarete, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Odon Elortza Donostiako alkateak ezarri dio txapela buruan Fernando Arretxeri. Bejon daiola, ikaragarrizko finala jokatu baitu, eta iaz doi galdu ondoren gaur egin duen lanarekin merezi zuen inolako zalantzari gabe. Merezimendu osoz da txapeldun Fernando Arretxe, eta ea orain koldo aldalurrek ordu ondoan Arretxe koldo nahi duzunean. Gurekin dugu bai Fernando Arretxe orain lasaixeago. Bueno, Fernando, ez zorionak. Eskerbila.
ze partidu jokatu duzun, erasoan ondo, baina defentsan ikaragarri. Banikian eta egun beharko nila anitze defentsan izan, elkorro jotzen baitu biziki gelea pilotai, eta bordian, bueno, pues, izan nugunsa defentsan, eta irriskatu diat, ez nik nahi bezan bat, remizian etziak eta unsa atera dejadak, baina, bueno, kontentu gehazi dutalako. Euskazun rekurso denak atera behar izan dituzu txapela irabazteko. Banikian eta elkorro randutan bezala, bi eskik iran, azkar jotzen ikirat, eta bordian banikian egun jazteko barzitala dena unsatea. Nori eskintzen diozu txapela du? Familiai, maztia eta urra eta familiai, tekdienek ilan. Eta, bueno, pasten zer den burutuko bera hau. Eta ero, bueno, afizioen guztia. Nik uste hemen baila Kristina afizionia unian pilotai, eta afizioen guztia. Bakarren batek esan du ere, erraz erabaziko zuela elkorok final hau, baina Fernandoak erakutsi du beti bezala oso kompetitiboa dela eta zuri irabazteko onenak ere lan ugari egin beharko duela. Ni banikian zeur eta jazteko beharko zila anitz izan. Bera dominatutare, anitz pilotare maite maitu dugunea, eta gunea ere manezkioz, eta bestia kontrarioare hor ez tegi zerrin eta ordean, bueno, pues, ni pentsatzen nian, berak jazteko beharko zila anitz izan. Kuriosidade bat, noiz pentsatu duzu partidua irabazila zegoela, 30-koan? Hor, 21 eta 18koan, 28koan ono galduta pentsatzen nian Marconi da anitz izan, 21 eta 18 hartutala izakia jakusten nian eta ez zela izan galtzia. Eskerrik asko. Zuzeri. Fernando Arretxe pozaren pozez, eromen utxean eta galtzailearen iritziak ere entzun nahi ditugu. Arretxe bezain protagonista eta izar izan baita gaurko final handi honetan. Jose Antolosaren azken hitzak, azken analisia entzutera ere berehala joko dugu Gipuzkoako Poliklinikako bere gela horretara, baina aurretik ea Koldo Aldalurrek txapeldun ordea Elgetako Aitor Elkoro harrapatzeko modurik duen, gero patxada geixiagoz joko baitugu Poliklinikara. Bai, Koldo? Geurekin dugu bai, baina hortxe beste minutu erdi bat egon beharko dugu. Bukatu du bai, beste komunikabide batekin ari zen, eta orain beti bezain jator gurekin dugu Aitor. Aitor, pena txapela irabazi ez duzulako, edo post pixkatera bai egin duzuen partidu hundiagatik? Bueno, posa, bueno, zezango izu, nik entrenatzen askoz gehiago joatu dut, entrenatzen oso ondo binaiz, gaur erdia beste joatu, baina, bueno, banekin, partidotan da finala izan daba, normalean errenditzen ezuna ez tezu errenditzen, ez da? Da nik uste klabia hasieran egon dela, lauzak ez segidan sartu dit, marka horrean jutzait, eta gero beti atzetikan ibil naiz, da gero bera zorion du mirar da, ikarrezko partidin du, defenditzen ikarri ondo ibili da, eta defenditzen pare bat, hiru bat, tanto sartu dit, boleaz, da horrek klabi izaten dira partido baten, ez da? Bere defentsa izugarria, zure atakea ere izugarria hor, bien arteko pultsu horretan esan daiteke berak irabazi duela, zer pentsatzen zenuen? Jo eta berak ekarri eta ekarri egiten zuen. Ni taktika buruz ekarri ez egin behar nun, jo, gertatzen ba, bera ikarri defenditu da hor parea bolea ikarri isa joditxo, da tanto sartu gozt, ez? Eta ero nahiko suerte txarrukidet, hor gora guzeit pare bat pelotazo, da horrek izaten dira partidu izaten dira, olako partido borrokatu baten da parekatu baten, olako tantuak klabeek izaten dira, da, bueno, bera zorindu behar da ikarrizko partidu gindulako. Fernandok denean asmatu du gaurkoan, baina ez zuen asmatu material egunean, hau da, pelotak egokiak ziren gaurkoak. Bai, ikuste zan, sakea pixkate luze eta ezkio rebotea jute ziala, pelotak ez dago aitzakirik, pelota onak ziren, gertatzea nik ez dut olan ikarri gozatu, entramintutan bezala, baina, bueno, zengo ez zupa, urrengo urtean ilusio berdinekin preparatuko era da haber txapela olozten ondo, ezta? Txapelketa orokorrean ikaragarria egin duzu. Finalean sartzea debut urtean, hori orain ez duzu ikusten finalean gaudelako oraindik, baina hori izugarria izan da. Oin pena pizka gazu, ez da, olako afizioa etorrita, merezi zuen txapela, baina, bueno, nik lan egin dut, ia lertu arte da ez da izan posible, ez da. Eskerrik asko, Aitor, da zorionak zuri ere. Bale, mila esker. Txapelketa ikaragarria egin baitu, Uxia, no? Ikaragarri, oma. Elkoro ginen pentsatzen genuna zeatik. Una izetie pare jatata, askotan izen hori da, baina geho, manimano ikuste gehi baldi ma. Resultatzi manimano, hori ikearri da pelotei bat entzat eta elkoroia demostratu du manimano erosein egazin legila. Dena den esan du, entramentuetan asko zobeto ibili dela, erdia ere ez duela jokatu, jakina orain... Da, ni lengoan nua, elkoro nehetzete jokatu du ondo. Baina jokatu du horre bilida bitxartin gauzo bat,
importantia pelotana da. Eta pelotak behan nahi zitunak etzeuzkelago Arretxek, nehetzet irazi du partidua. Euki balu pelota bizitza, elkoro beha eta gozitxon da behain irazi gozitxon. Nehetzet pelota ati irazi du. Zati pelota hori defentzan, alia uitea, da beste pelota inetzan aliago. Laut erditigen hartu zuen boleo zehiu, eo seite erditigen hartzen zehiu, de boteskua anatzea, hori oso diferenti da. Da, lehen esan duena pertsona baten limite batzu dauzka, da limite horietan gaur, tamainegu ez eusken, Arretxek, behetzek. Defendiu bolea, da gaina beak tanto ito mogu, baina hor askotan ikusi pelota hori iztoitik. Gaur gainera beti bostean zegoen, eta dejada egiteko ere gainean. Zai gainean, da gauzedanak, da bestea berriz dejari egin da alia uzin, da erreboti urrin, da oso komplikaun gozion. Ustet, euki dula haingero hor da guardan bat, nun baitien, beak eta bertzula, eta bearen kontrago gauze ipini beak uste zitunak, da favorezio joenak. Bueno, oker ustez, atera zitzaizkion gauzak ostegunean, pelota aukeraketan berak nahi zuenik bilatu etzuelako, baina Atan Hiloren ustez behintzat, Luciano Juaristiren ustez, oker usteko hori zuzen atera zaio, eta horrek lagundu dio gehien bat gaurko partidua irabazten. Estadistikak ditugu irudietan, 4 tanto egin ditu Arretxek sakez, denak hasierako tantuetan, Elkoro gazkenean 3, dejadaz 3 egin dituzte, airez bana, eskapadaz bat egin du Elkorok, 6 galdu ditu Arretxek, 8 Elkorok, 4 behartuta Arretxek, 6 Elkorok. Hoiesek dira partidu honek utzi dituen datuak, baina datu horiek baino askoz ere interesgarriago zaizkigu, Poliklinikan dagoen Josean Tolosaren azken analisiari dagozkionak. Josean, azkeneko aldiz joko diago igana, bestela medikuak aserretuko zaizkiguk, ez delak gaixo bati horrelako traturik ematerik esango zigutek, baina batzegiaguik izketarako eta beste zenbait gauzatarako ere baduala oraindik hemena, eta azken ahalegin batean, Josean, esaiguk nola ikusi duan partidua eta zer iruditu zaien? Bueno, aurren esango Xavier, partidu oso ona izan dela, partidu oso ona, bikaina izan dek, tanto gogorra jogatu txuk eta harrigarri izan dek, oso partidu ona izan dek. Eta esan Arretxek egin dula, oiu dauzko garen partidu hori, beti itxeun partidu hori, behira eta oso zaila dek, partidu asko indik eta gero gazan ditu ikeragarri indik berriz, eta Aitor Elkoro beti horrin gurun ibilik. Eta garbi da, Aitorren Elkoro nitze gazko guztau daizkiak oso ondo analizatu beak indun partidu eta nik uste gaurko unen Aitorrek gehiago jogatzeko aukera ba euskela. Joku ba aukela momentu hortan gehiago jogatzeko. Nezat ondo jogatu dit, baina final baten dakikin guzti jogatzea oso zaila behar usatu bezala. Eta beste aldetik beti korrienten kontrabiliek eta korrienten kontrabiltzea izenen getzezkin gauzen nahi ditukon bezala behatzen. Nik uste hoxe pasazaila gaur Aitorrei. Hasiera baten hor lauzak iruzak momentu bat esartu dizkiok, eta momentu baten ibilieko hortxe okar xamar, nervioso xamar, Fernando Arretxe aldeintziok, eta geho kostaintzaiok behat dauke joku hori ateatzea. Baina alare esan duguna, partiu bikaine eta final horrena goatuk batxik. Eta zoriona Fernando Arretxei eta galtzailei berdin, eta Aitorrei esan urgurten ikusiko dula. Aurten lan ikeragarri indik, eta urgurten finala izteko lan gutxio zegoek, eta berriz aukera izango izkik. Josean, gaurko hau lehen ere esan diagu eta pelotazaleek ongizekitek, gaurko hau izan dela Fernando Arretxeren bigarren txapela buruz-buru, baina duela 3 urteko txapelketa ura, Gasteizen finala izan zen eta hala bukatu zen txapelketa ura, ez zuen aurtengoa bezain diztiratsua izan, askoz ere tristeagoa, ilunagoa izan nuen, gaur bezala txapelketa haundi bat jokatuta gero, Atano 3. hau gainezka zegoela, horrelako txapel bat irabazita geratzea merezizian Fernando Arretxek, ez da? Bai, garbi izan dek, finalu izango nigeri, baino gehiago izango nigeri histori guztiko finale tristena izan dela, ez pelotarin batik, agostu jokatu duen, gaina frontoia bete bare, erdi utxik, ni behin ez dizautu finali gola, frontoia erdi utxekin, eta gaurko finala beste final bat izan dek, frontoia erabetuta, emozio ikeragarrie, partidu ikeragarri izan dek, eta nik uste Fernando Arretxek mehetzizula gaurko partidu batekin, gaurko final bat, gaurkoa bezalako final bat irabaztea. Lehen guztene, lehen esan detena, bideo ikusten naizela
lagoa, proiektu gauzek eta final ikeragarri intzin, irabazten merezizin eta galdu intzin. Eta nik uste gaurko txapela merezizula. Josean Tolosa, eskerrik asko telefonoz izan baldimada ere gurekin izateagatik eta bakik denok opadiagu lehen bailen sendatzea eta berriz ere gure artean izatea. Laizter arte. Beno, Luciano, partidu haundia ikusita uste dut, gu bezalaxe gainerako denak ere oso gustora joango garela bazkaltzera, ezta? Gaur ze komentatu izango dugu bazkaritan. Partidu oso harra ikusi dut, hori da honena, osea, bizitzu egin dezela eta jentia prontoa etortzen geruta gehiago egin dezela. Gaurkoa bezalako partiduekin afizioak gora egingo du berriz ere. Bai. Ni pentsatzet puintikun bezala telebistak eman da pelotaiek preparau